Kaixo family, gaur hasiko gara azido karboxilikoekin. Fijatzen baldin bazarete, azidoak dira. Kimika ez organikoa ikusi genuen nola azidoek zeukaten hidrogeno bat, bai? H2SO4, HCl, hauetan gauza bera gertatuko da, baina beste modu batean. Hemen daukaguna da karboxilo talde bat, bai? Hemen daukagu kate bat, eta bukaeran, hori importantea da, daukagu karbono bat lotuta. Lotura bikoitzarekin oxigeno bati, eta gero lotura bakunarekin oxigeno bati eta oxigeno hori hidrogeno bati lotuta. Beste modu batean idatziko genuke RCOOH. Bai? Bi hauek dira azido karboxilikoak. Nun errek adierazten du hidrogeno bat edo kate bat. Kontuz, ez nahaztu RCHOrekin gogoratzen baldin bazarete, hemen daukagu karbonilo taldea, hau litzateke COH eta hemen R kate bat, baina hau aldeidoa da, bale? Oxigeno hau faltatzen zaio. Ikus dezagun. Izendatuko dira. Azido zerbait ohikoa. Zerbait honetan sartuko deguna izango da ordezkatzaileak, kate nagusia eta bukaeran ohikoa. Baina beti, hasiera batean azido. Hau da, COOH edo horrela COH ikusten dugun bakoitzean badakigu azidoa dela. Orduan ja, izango dugu azido. Ez dakiz ere hau bestea ohikoa. Aipatu ez detena da, karbono hau beti izango dela gure lehendabiziko karbonoa. Hau da, azidoa baldin badaukagu, honek adierazten du dela bai edo bai lehenengo karbonoa. Baldin badaukagu HCOOH, kate nagusia nolabait guztia hau da, orduan, zenbat karbono daukagu, karbono bakarra, azido metanoikoa litzateke, azido ohikoa, eta hemen tartean jartzen dugu kate nagusia. Karbono bakarra baldin badaukagu, zalantzarik ez, metan, bale? Baina honek ere badauka izen berezia, azido formikoa, bale? Bi hauek, azido metanoikoa eta azido formikoa, dira HCOOH. Latineraz, esateko inurria da formik. Hormiga bezala, hortik azido formikoa. Eta azido hau da hainbat inurritan aurkitzen deguna, pikatu egiten duten horietan, azido formikoa aurkitzen dugu. Eta hortik izen hori. Ikus dezagun beste bat. Kasu honetan, fijatzen baldin bazarete, daukagu CO karbonilo eta COH taldea, baina beste aldera idatzita. Hala ere, ez dago arazorik. Hemen identifikatzen dugu talde hau eta badakigu azidoa izango dela. Zenbat karbono ditu guztira? 2. Kontuz, ez ahaztu hau. Hau da lehendabiziko karbonoa, beraz, 2 karbono ditu. Beraz, hau litzateke azido etanoikoa. Eta honek ere badauka izen berezia, azido azetikoa. Demagun konposatu hau daukagula, bai? Orduan, lehendabiziko gauza da identifikatzea funtzio talde nagusia. Zein da azido taldea? Hau, bale? Beraz, badakigu lehendabiziko hitza azido izango da. Eta orain, adierazi behar dugu katea. Nun gogoratu, hau da lehendabiziko karbonoa. Bale? Zenbat karbono dauzkagu guztira? 1, 2, 3, 4, 5. Pent. Eta orain dauzkagu lotura bikoitzak eta hirukoitzak. Hemen izango genuke in eta hemen en. Orden alfabetikoan hau jungo litzateke lehendabizi. Eta karbonoak dira 1, 2, 3, 4. Beraz, hau litzateke pent, lau, en, gidoia, bi, in, eta orain ja ez daukagu ezer gehiago, orduan azidoa denez, ohikoa,
Beraz, konposatu hau litzateke azido pent lauen bi inoikoa. Ados? Erreza baietz. Hemen daukagu bi COOH bi ertzetan. Bale? Orduan, hau izango da, hau da daukagu bi aldiz azidoa. Nola izendatzen da hau? Beti bezala, azidoa denez, azidoa. Beraz, azido, utxune, eta orain zenbat karbono daude? 3. Beraz, prop. Badaude lotura bikoitzak edo hirukoitzak edo? Ez. Orduan, propan, idazteko, eta orain daukagu bi aldiz azidoa dela, bi aldetatik. Orduan, propano dioikoa. Beraz, azido propanodioikoa. Bale? Hau da, bi ertzetan baldin badaukagu azido karboxilikoa dela, izango da dioikoa. Bai? Erreza. Beste bat. Hemen ja gauzak hasi dira konplikatzen. Bale? Orduan, jungo gara identifikatzen. Hasteko daukagu COH bi aldeetan. Honek esaten digu izango dela aurrekoan bezala dioikoa. Ados? Orain, ze ordezkatzaile dauzkagu? Hemen honetan daukagu metiloa, beraz, izendatzerakoan esango dugu metil. Eta hemen talde hau, gogoratzen duzu izena, tertbutil. Vale? Eta idazten da horrela, tert gidoitxo butil. Orain, badakigu dioikoa dela. Beraz, lehendabiziko karbonoa izan daiteke hau edo hau. Nola erabakitzen dugu? Beti bezala, begiratu behar ditugu ordezkatzaileak. Hemen daukagu ordezkatzaile metil eta M da agintzen duena, eta hemen terbutil, baina gogoratu honetan T honek ez duela kontatzen, baizik eta butil. Ados? Orduan, metil eta butil konparatzen baldin baditugu, butil jungo da lehendabizi. Orduan, emango dugu zenbakia kontuan hartuta butil, terbutil honek zenbakirik txikiena daukala. Argi dagoenez hemendik hasita izango du bi zenbakia, eta beste alde honetatik hasita, 1, 2, 3, 4, 5. Orduan, 5 ez da izango. Orduan izango da 2, 3, 4, 5. Bai? Orduan, zer egiten dugu? Hemen ikusi dugu azidoa dela. Badakigu izango dela azido zeozer dioikoa. Vale? Orduan, azido utxunea utziko genuke eta orain ordezkatzaileak. Bigarren karbonoan bi gidoitxo terbutil, gidoi 5 metil, eta metil honekin jarraituta 6 karbono direnez kate nagusian guztira hexan. Fijatu zaitezte, hexan esaten detela, honekin adierazten dut hemen tartean ez dagoela inongo asegabetasunik. Vale? Beraz, 5 metil hexanodioikoa. Hemen daukagu beste bat. Hau ezaguna da, bai? Gogoratzen duzue? Bai, hemen daukagu bentzenoa, orduan bentzeno honetan 6 karbono hauek eta hemendik daukagu COOH azidoa. Bale? Honek dauka izen berezia dela azido bentzoikoa. Hau, fijatzen baldin bazarete, aurrekoa bezalakoa da, bentzoikoa bezalakoa da, baina hemen daukagu ordezkatzaile bat. Bai? Orduan, honek markatzen digu zein den lehendabiziko karbonoa. Beraz, hau izango da 3. karbonoa, bai? Beraz, hau litzateke azido 3-metil, azido 3-metil bentzoikoa. Orain ikus dezagun izena eman da, nola formulatzen dugun, bale? Ikusiko genuke azido, orduan, azido ikusita badakigu taldea izango dela COOH, bale? Orain ikusten dugu pent,
honek esaten digu 5 karbono dauzkagula. Bi N honek esaten digu bigarren karbonoan lotura bikoitza daukagula. Eta dioikoa denez, esaten digu bi ertzetan COOH daukagula. Vale? Beraz, hasten gara. 5 karbono eta dioikoa. Hau erreza da, hemen asegabetasun bakarra daukagula, bi N. Orduan, guk erabakitzen dugu hemendik hasita hau litzateke eta hemendik hasita hau litzateke. Beraz, bigarren karbono hau litzateke eta orain egin behar duguna da hidrogenoak sartu. Karbono honek 3 lotura, 4. CH2, CH, eta hau litzateke azido pent bien dioikoa. Hemen ja gauzak hasten dira konplikatzen eta ja hemen sartu ditugu ordezkatzaile batzuk, baina ikusiko duzu zer eza den. Azido 4 etil, bi iodo, hexa, bi bost dienoikoa. Azido oikoa esaten digu ertz batean COOH daukagula. Eta hori, COOH hori izango da lehendabiziko karbonoa. Gero, zer gehiago begiratu behar dugu? Hemen dira ordezkatzailea. Zein da kate nagusia? Hexabibos dienoikoa. Hemen daukagu kate nagusia. Orduan, 6 karbono. Oikoa denez, esan nahi du COOH daukagula. Orain, hau da gure lehendabiziko karbonoa, bai? Hemen jarri degulako COOH. Hexaia egin dugu. Bi bost dien, hau da, bigarren karbonoan eta bosgarren karbonotan lotura bikoitzak. Hemen dauzkagu. Bi, hiru, lau, bost, hau da, bi bost dien oikoa. Eta orain, ordezkatzaileak. Hauek dira ordezkatzaileak. Beraz, 4 etil, hau da gure lehendabiziko karbono, 1, 2, 3, 4. Hemen daukagu etilo. Etilo denez bi karbono. CH2, CH3. Bi iodo, 1, 2. Hemen iodo. Ados? Eta orain jarriko genituzke faltatzen zaizkigun hidrogenoak. Honi etzaio ezer faltatzen. Eta orduan izango litzateke konposatu hau. Ados? Posible daukagu hau buelta eman da idaztea, bale? Orduan gauza justu ispilu batean jarrita bezala litzateke. Ikus dezagun beste bat. Hemen gauzak oraindik gehiago konplikatzen dira. Irakurriko dizuet. Azido bost isopropil heptabilau diin dioikoa. Lehendabiziko galdera da, zein da gure kate nagusia? Gogoratu, hil ikusten degunean, horiek dira ordezkatzaileak. Orduan, gure ordezkatzailea onaino iristen da. Bost isopropil, ordezkatzailea ordinez jarri dizuet. Eta kate nagusia izango da heptabilaudin dioikoa. Ados? Azidoa dagoenez, badakigu izango degula COOH, baina fijatu zaitezte daukagula dioikoa. Dioikoak esan nahi du bi aldeetan COH daukagula. Guztira zenbat karbono daukakate nagusiak? 7, hepta, eta dioikoa denez, bi ertzetan COOH. Bale, diin esan nahi du lotura hirukoitza. Nun daude lotura hirukoitzoiek? Bigarren eta laugarren karbonoan. Formulatzen ari garenez, guk erabakitzen dugu hemendik kontatzen hasten edo beste alde honetatik. Eta nik orain lehen alde honetatik hasi naizen bezala, orain hasiko naiz alde honetatik. Bale? Bigarren eta laugarren karbonotan lotura hirukoitza daukagu. Beraz, 1, 2, hemen lotura hirukoitza, 3, 4, lotura hirukoitza. Vale. Honekin heptabilaudin dioikoa idatzi dugu. Orain idatzi beharko genituzke ordezkatzaileak. Ordezkatzaile bakarra daukagu bosgarren karbonoan. Gogoratu hemendik hasi garela kontatzen.
Orain berriz ere, nahi baduzue markatzen duzue horrela jakiteko hemendik hasi zaretela kontatzen, eta esaten duzue, bale, 5. karbonoan isopropiloa daukat. 1, 2, 3, 4 eta 5. Hemen, orain konturatzen ari naiz, gaizki egin detela zeren hemen ezin dut beste ordezkatzaile bat eduki. Dauzkagu 4 lotura hemen eta honekin 4. Beraz, aldatuko dugu eta hau izango da azido 6 isopropil heptabilau diindioikoa. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta hemen izango genuke isopropil. Gogoratzen, iso esan nahi du bukatzen duela CH3, CH3 adarkatuta, bai? Orduan, zenbat karbono dauzkagu guztira? Prop denez 3. Beraz, hau erreza da eta horrela izango da. Orain, zer da egin behar deguna? Azken pausoa zein da? Faltatzen diren hidrogenoak sartzea. Beraz, hemen sartu deten hidrogeno bakarra hemen dago, bale? Modu honetan, karbono guztiek 4 lotura dauzkate. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!